Gaurko Animalia Fantastikoak saioan, iturri ofizialaren arabera, ahazte bidean zegoen espezie batez arituko gara. Euskal Herriko txoko ugaritan izan da atzemana, eta izen eta itxura ezberdinak hartu izan ditu. Postal hiriak erasotzen dituela diote batzuek, gazteak erakarri eta oker bideratzen dituela. Gainera, poliziak eta politikariek zerbait egin ezean edatzeko arriskua du. Gaur, Animalia Fantastikoetan, gaztetxeak. Belarri Jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Ongi etorri guztioi Euskainaldia ospatzen duen Euskal Podcast bakarrera. Erosi sarrerak ia Belarri Janako webgunean. Gaur 13. saioa da, hane zer moduz? Ondo. 13. saioa, 13ak suerte txarra ematen du. Ja, niko goratzen dut Gran Hermano atera zenean 13. denboraldia zen 13 zen 12 gehi bat. Ebitatu zutelako 13. Jarri bar dugu hori igual deskripzioa. Guk egin duguna da kontrakoa, kapitulu oso bereziak garri dugu, sorte txarra konbokatu, eta gauza komplikatu nahi izan dugu, ikusiko zenutenez, gonbidatu asko ekarri ditugulako. Erabili dugu podcast klasikoen formula dela, ez daukatenean ja gairik hitz egiteko, eta ja biak daudenean bata besteaz kokoteraino, claro. Eramaten dute jendea ez eukitzeko igogailuko elkarrizketak, eta egoteko kanpo estimulo bat. Lapigelakin gaizki eramaten dira hien artean. Bai. Niri kontatu didate. Eta, bueno, ez gara ziko Euskal Podcastak aipatzen. Ez delako existitzen besteri, guarlako podcast bakarrak. Guk ez dugu gonbidatu gana konbokatuko ez dugulako gairik hitz egiteko. De hecho, gai importante eta interesgarri bat ez hitz egingo dugu. Direla, gaztetxeak. Eta nik egin nahi dizudan lehenengo galdera da, nik flipatu dudalako, noiz enteratu zinen, osea, etimologikoki, fijatzen mazara da, gaztetxea. Ya. Noiz enteratu zinen. En euskera no existen los gaztetxes. No existen los centros sociales, existen los gaztetxes. Mira, noiz enteratu zinen. Ni flipatu dut. Gaztetxe inguruan. Ez, etimologikoki dela gaztetxea. Gaztetxea. Ni enteratu nahi zorain, Wikipedian begiratzen. Ni enteratu nahi zorain zer den gaztetxe bat. Ah, vale, ondo. Ez, hori da broma, Spiderman, ez dakit dakizu, baina da Spider, ingelesez, eta gero man, dela gizona. Eta horregatik daukar mi arma bat bularrean. Hori bazenekien? Ez dekien ere, ez dakit torre. Gorko gonbiatu izango da Spiderman ere gero. Datu kurioso gotatzen jarraitzen dugu, ez dakit zenbagarren kapitulotik. Zemat gaztetxe gongo dira Spidermanen... Logoarekin? Bai. Ez da inbeste gaztetxearena, da barraketan jartzen dute Spiderman. Spiderman... Agertzen direla Disneyeko pertsonaiak, baina pur bat sarto... Hori lokura da, hori da... Eta gainera berritzen doaz, eta juntatu dira garai bateko Peter Pan, gaur egungo patrulla kaninakoekin. Osea, dira bizarra da, barraketakoak. Ez dugu hitz egingo barrakei buruz, hitz egingo dugu gaztetxei buruz. Arraro da, hori ez estatzea eta bai estatzea gaztetxeetaz hitz egingo dugula. Hori, eta esan dugu bezala, gonbidatu pila bat ekarri ditugu, inoiz baina goiago, ez dakigu lurrak aguantatuko duen beste jende. Ez dakigu kabituko garen planoan. Egin aldugu ikusten zenuen bakai pollo. Ez... Zen, behi bat eta txita bat. Bai, eta ziren behi bat eta txita bat ziren, ez dakit, anaiak edo, eta bere gurasoak ziren gizakiak. Baina ziren inoiz agertzen planoan, bakarrik agertzen ziren zapatak, eta zen como kriston intriga, ean nondik atera diren bi hauek, eta gurasoak ziren agertzen. Orduan, gonbidatuak etorriko dira, baina hitz egingo dute plano kanpotik, jarri iruzkinetan nortzuk diren. Horren marrazilari berdinak ziren katu txakurrenak, ez? Edo nire buruan nazten nahi naiz. Bai, ziren bastante del estilo. Ziren. Bueno, barrakak, marrazki bizidunak, ematen du gaia bitatu nahi dugula, beste asko gaztetzen gaia bitatu nahi duten bezala. Bueno, itxegingo dugu gaztetzen inguruan, gaztetxeak ez dakien erentzako, nik ere ez dakit zer den, orduan ez dut azalduko dute hobeto gonbidatuek. Baina, bueno, orokorrean langile klasea den einean, betidanik espropiatu izan dizkio burgesiari bere propietateak, esango dugu. Eta, bueno, 70ko hamarkadan hasi zen okupazioaren fenomenoa Europa osoan, eta zehazki Euskal Herrian gorpuztu zen gaztetxeetan. Direla orokorrean, gazteria langileak erantolatuan hartzen dituen espazioak hainbat funtzio aurrera eramateko, batik bat politikoak, batez ere politikoak, oinarrian funtzio politikoak daude, baina badira ere espazio bat, musika zirkuito alternatiboak garatzeko. Euskal Herrian zelantzeria izan dira toki klabe bat,
musikaren korronte alternatibo bat itokia emateko. Bai. Kontzertuak, ensaio lokalak, ez dakit zer. Talde Horretaz asko hitz hasi egingo ziren dugu amaieran. gaztetxeetan, eta bau daude ere gaztetxeetan hasi zirela ahaztu duten taldeak, seguramente. Edo gaztetxetan jo nahi duten taldeak gero doazela Beatriz Artolazabalekin podcast batean parte hartzera. Konkretuki, bueno, ez da talde bat. Solista bat da esan nahi nuen. Hori, askotariko jardurak egiteko tokiak dira gaztetxeak. Gainera, esan behar dugu, lehenengo aldizan hartuko dugu, Belarrijanaren kapitulo pilotoa, gaur egun ikusita ziurrerik izako dela lotxagarria. Grabatu genuen ere lotxagarria, pues gu oso urte kontilako, ezkerekin ez da zer egin. Grabatu genuen gaztetxe batean ere, bai? Eta gaztetxe horretan grabatzen da beste podcast bat. Orduan, asmatzen duenak, jartzea, begiratu dut horra, seinalatu dut kamera gongo litzizela. Asmatzen duenari, joango gara, bidaliko diogu etxera gaztetxe bat. Osea, okupatuko diogu etxea gaztetxe bat. Hori da, pintamos casas a domicilio, bezala, ez? Bidaliko dizugu gaztetxe bat zure herrira. Ocupamos a domicilio. Hori hona da. Bien, total, gaztetxeak politizaziorako espazio klabe bezala, bereziki gaztentzako, era independientean espazio bat hartu eta bertan momentuko beharrei erantzuten dien jarduna aurrera emateko. Oso presente dagoen zerbait gaur egun ere, naiz eta lehen egin dugun broma animali fantastikoena. Eta askok ere nahi dute irudikatu galbidean daudela, baina ez daude galbidean. Eta hori, konbidatu asko ekarri ditugu, nik gutxienez, ez dago dalako asko esateko gaztetxe buruz, nire esperientziatik, zeharka besterik esan nahi zegoen, nire iriko gaztetxean. Baina egin nahi nion aipamen bat, irudi bat oso presente daukadana betidanik, zerbait antolatzen egon, kontzertu bat, itzaldi bat, ez dakiz zer. Eta alde zaharrean dagoenez, eta alde zaharra nahiko turistifikatua dago gaur egun, ateirek eta sartzen da Salamangako familia bat, edo Ingalaterrako bi erdi turista alternatibo, ditzen dira hor, flipatzen dut erla, rollito egiten dizute agurru bat erla. Eta gora karri nuen, arteka batean esaten zela ea ez ote garen denok turistak. Zu goratzen duzu hori, osnarketa guapua da. Bai. Orain asko seinalatzen dela turista, nire ondoren gatik, baina egia da, kapitalismoaren bizi ereduak jartzen gaituela denok ikusle horren posizioan, zeinetan ez dugun inolako harremanik benetan gure komunitatearekin, ez dugun kompromisorik hartzen ingurukoekin, edo hori da gutxienez kapitalismoak daukan legea jendearentzako, eta gaztetxak badira horren kontrako adibide bat, no? Zure ingurukoekin elkartu, hausnartu zure arazoetaz, pentsatu helburu dituzun, eta zure... Bai, da espazio bakarrenetarikoan, on gaztelangileriak benetako parte hartze politikoa izan dezakeen, eta parte hartze politikoa ez da izatea zure klaseko delegatua, baizik eta benetan politikoki intziditu dezaken espazioetan egotea, gaztetxak bezala. Hori da, gonbidatu hipotetikoetaz pentsatu genuen, izan zitekela mendeku poetiko bat, ekartzea pertsona heldu bat, aleatorioa, eta eukitza hemen, esatea, gaur ez da zure eguna, gaur gazteek hitz egingo dute, gazteek hitz egingo dugu, eta egotea isilik. Zukera bak izan nuen hori ez izatea. Ekarriko genuen peio, baina isilik egotu. Ez peio eta izarra. Jarriko dugu ere, ez dugu jarriko bere abestia. Konbokatuko genukelako bestela. Eta beste gauza bat jartzeko komentarioetan, bestela inork ez du hitz egiten. Asmatu behar duzue, egon dira gaztetxeak toki oso randometan, egon da bat bunker batean azpian, beste bat gaztetxe flotante bat izan da, segolako itsasontzi batean. Hori existitu da? Bai. Eta beste bat tren baten barruan. Norbaitek asmatzen badu, non zeuden, dauden, de hecho, irakurri nuen hori, iruzkinetan. uste nuen zela txiste bat, esango zen, hola, rollo, imaginatu gaztetxe bat. Ez egon dira benetan. Ui, egon da, de repente, zarete enteratu, baina ia hiltzen gara. Hori, gonbidatuak pentsatu genuen asko zer zentzuzkoago dela, azkenengo hilabetetan zer esan eduki duten, gaztetxen asuntoan zer esan eduki duten hainbat tokietako jenda gonbidatzea. Eta besterik gabe, uste duelako ez dugula zerazten, ekarriko ditugu gonbidatuak. Bueno, arratsaldeon, ez denez berdina, nola esaten da, kontatzea bizitzea baino. Ekarri ditugu, horrek bai bat duela latxea, ekarri ditugu gaztetxe edo gazta asanblada desberdinetako kideak, Danel, Egurre gazta asanbladatik, gaztetxetik, barkatu, Aioa, Etxarritik, eta Olatz, kaletik gaztetxera gazta asanbladatik. Hori da. Figatzen bazarete ditugu mikro gutxe egongo gara Martin eta ni horrela, Pablo Iglesias eta Errejon bezala partidoaren lidergotza gatik gogoratzen duzue. Daukate kristonegoa, bueno, zeukaten.
Bueno, sin más. Daukate, ez? Bai. Daukate. Bueno, orduan egingo diogu elkarrizketa txiki bat. Lehenik eta behin, nahi genizuen galdetu, azken aldian, zuen gaztetxeekin eta gazte asanbladekin harremanduta egon dira zenbait eztabaida, albiste, borroka prozesu, orduan alde batetik azaltzea zuek labur nondik zatozten eta, ze gertakari egon diren azken aldian zuen gaztetxeekin harremanduta. Nigo nesatera, orantxe bertan burgatu zait, zirurenik dela lehenengo aldia TikToken agertu direla gaztetxeak, como zuen, eta beste gaztetxe batuen prozesuen arira, lehenengo aldiz TikTok izan da medio bat gaztetxeak agertzeko, eta honekin ja guztetu mikroa. Ni Gernikeko gazte asanbladatik nator. Apirilen 12 gure ganatu genuen Gernikeko gaztetxe barrize, lehen sarrasana. Identifike genuzen gure herri zen badauzela utxune batzuk eta utxune horrek betetako espazizo baten bi herri zena, eta hori dela eta erun genuen eurrera okupazioa. Bastante lagundu izesku Euskal Herri mailan egondan gaztetxonen berrindartxiek edo zentralidade horrek, eta gazte asanbladak, general hartu da bene zentralidade hori Euskal Herri mailan, gaztetxietako dinamika horrek asko bultzatu izeskue guri bebaiolako espazizo bat gure ganatxera. Eta poko maz, ez dugula ikusten bez herri mailako edo apustu lokal soil baten moduen, baizik olatu baten parte garela Euskal Herri maila osoan. Ni nator Txarri gaztetxetik, apilaren 4an desalojatu zuten Txarri gaztetxeak. Magoten tristea da, podcasta ez? Lehen ematen zuen dena zijoala bando eta... Bai. Batzuetan porrotak garaipenak dira. Hori. Hori esango luke ekida artekimen sozialistak. Barkatu. Txarri egon izan da 10 urtez okupatuta eta martxoan jaso genuen desalojo agindua, orduan hilabete osoan zehar egon gara gaztetxea defendatzeko lanak egiten eta jakin genuenetik desalojo egongo zela, esan genuen gaztetxea defendatuko genuela eta horretan egon gara lan egiten. Ni Durengotik nator, eta Durengoko, kaletik gaztetxera asanbladi sortu zen oindala urte bete eta piko edo, más o menos. Aurretik eguen gaztetxe bat Durengon, Zorginola gaztetxe, baina amaiera aldera ja jardune, ezekon jarduna handirik eta mugimendu handirik, eta ja behin desalojautek edoen nada, ze mugatzen asko espaziora berara, orduan baina espazio barik eratzek eran geratu zen bastante amat, orduan ikusi gendun biherra zozerreiteko, sortu gendun kaletik gaztetxera dinamikio, ez dakit, momentuen bez izan asanblada bat como tal, hasi gendu zen hausnarketa batzuk, eta hori ikusten gendun alde batetik Durengon zentraute, zelan euen doako aizialdirako euen aukerarik, kirol eskaintzariko lokezea, eta bierziela politizazioarako espazizuek, eta orduan, hasi gendun burruka, gaztetxe baten biherra, ikusten gendun ezala izen biher helburu como tal bakarri gaztetxe, lehen aipatu duen horregatik, baina gaztetxe baten aldeko aldarrikapen hori zentruen jarten, eta indugu zain bat ekimen, jarri dugu zentruen hori, eta abenduen ja sartu ginen Durangoko korreo sarreko eraikinera. Durangoko azokako datetan, edo ez? Eso ez, hori da, bai, abendu hasieran. Eta hori, baina gero hortik segido nihuel aste betera edo, ilegalki desalojo gintuen, eta hori, eta oin jarraitzen dugu gure jardunegaz bardin, baina gaztetxe barriro. Igual ordenatu garen nuen bestera batera, ez? Hasi desalojotik gero bera eta gero derrepente lortu duten gaztetxea, ematen dugu... Bueno, aipatzeko, ez dugulen esan, baina gaurko gonbidatu guztiak Bizkaikoak dira. Itzein genezake beste adibidez Burlatan ere zer esan handia mandu bertan egon den gaztetxearen defentsa prozesuak eta bar, eta berresten du, apurda lehen esaten ari ginena, edo zuk ere komentatu duzuna, itzein genezakela gaztetxeen
olatu berri bat, ez edo dena delakoa, agian hori asko flipatzea litzateken arren, lehen esaten genuena. Animali fantastiko bat bezala izan daiteke gaztetxea, iraganean bizi izan zen eta nostalgiatiko goratzen besterik ez den espazio bat. Zuek demostratu zuen bezala, gaur egun oso presente dagoen zerbait da. Eta agian norbaitek argudiatuko lukenez gaztetxek ez dutela kabidarik gaur egun, galdera zabal bezala plantatu nahi genizuen, zergatik duten gaurkotasuna gaztetxeek? Zertarako balio ez dutela esan dezaketenen aurrean edo? Zertarako dira gaztetxeak edo zertarako diren garrantzitsuak? Bai, nire ustez ideia hori zabaldu izen bada edo nonok ideia hori eukin alba deuda interesa dekolako ideia hori zabaltzen gan, ez da? Gure ustez, ja lehengo ziklo politiko bateko agente bateri mesederik egiten ez totxon momentuen gaztiek politikoki independiente instituzioetatik kanpo da antolatxiek ez da tortxonien ondo, difamazio prozesu hori aurrera erungo da bela, baina, nire ustez bez ez da holan, argi eratu da hainbat leku ezberdinetan aurrera jarritzen da bela holako proiektuek eta da nire ustez principalmente bi funtzio betetan da bez, alde batetik ideologizazioarako, da beste alde batetik antolakuntza politikorako. Lehenengoan, ikusitxe Europa mailan gazterize gorakada reakzionario baten barruen dauela edo mundua ikusteko modueri kontra ingotxon espazio batzu die, ideologikamente, geusek ikusteko modu ezberdin bat eukine, espazio bat nun bermatute dekozune konbertsazio politikoak eta normaltasunez hartungo diela, notizi bat ikusizu, gaztetxera eltsezara, ez dakino asko menten danaztera, tu, nik hau irakurrio, da hori normalizete nire ustez oso importanti da. Da bestetik antolakuntza politikoa sustatuko da bezen espazioak diela, ikusitxe oin badauela komunien laguntzeko sare batelez edo, txadinot gaztetxe ezberdinen artien laguntza asko dau, jentiek iniziatiba hori deko kompromiso bat hartzeko, antolatzeko, biherresen hori ikusteko ebai, da nire ustez papel hori oso importantia da gaur egun. Eta nik eituko neuke lehen esan duzule igualala flipatzi olatu barri baten gauzela, eneuke esango danik flipeti. Danelik esan dauenan eskutik, ustot, ikuspuntu erokor horretatik eta gazte langiloi kolpatzen gaituen problematikei aurre eiteko egotie ez da gizema gaztetxe, egotie prest jueteko etxarrire ez da Euskal Herri osati jendie horri aurre eitera eta iruitzeate badabilela olatu barri baten moten, da bizela borroka prozesu asko aurrera eruten, eta lehen esan dugu, desalojoek ez da egizer, ez diela notizia txarrak desalojo horrek, eta erakutsi dela kriston ingerra, eta bai izan, ez da flipeti nire ustez. Askotan esaten dela gaztetxi buruz, adibidez, desalojatu behar dituztenan, eta horrela, orain TikToken esan duela, Instagramen komentarioak, hor ez dago inor, utzi dauden espazioak dira, gazteak benetan ez dira hor mugitzen. Zuzoaz edozein udaletxek antolatzen dituen gazte programazioetara, literatura, eztabaidak, zinema, ez dakizer, eta ez dago inor ere ez. Dago, laboral kutsako ordezkaria, PSOEko kultura helburua, eta premio irabazi duten bi. Osa, nik horintzen... Eta PSOEko zinegontzaren semea. Konbidatuta emateko pago. Hori da, asuntoa. Nor dago lekzioak emateko gaztetxei benetan hor nintzen dutela espazio bat, kontzertuekin, literatura mobidak, entramendu kontuak, bilerak zuk esan duzuna politizazioa. Sin más, berotu nahiz, baina eski lotxagarri iruditzen programazio... Eta nik aipatu nahi nuen, askok esaten dutela gaztetxeak daudela zaharkituta eta bar, ez dago gaztetxen ideia puru bat edo autodeterminatu bat. Gaztetxeak sortu zirenean, gaztetxeak erantzuten zioten momentuko kezka politikoei. Orduan gaztetxeak dira tresna bat, gaur egun ere pentsatu beharko liratezkenak ze kezka politiko dauden eta ze funtzio betetzen duten. Baina ez dago horrelako gaztetxen ideia sakratu bat, inamobiblea, non ja ez duten balio. Dira tresna politiko bat. Eta tresna politiko bat diren einean, zuek ere aipatu duzue, ez dira ulertu behar horrelako era identitario batean, baizik eta funtzio politiko bat betetzen dute eta danelezuk aipatu duzu lehen. Zuen borroka ere elikatu izan dela beste borroketatik. Osa, gaztetxeak
Gaztetxeak elikatzen dira beste gaztetxeen kausetatik, eta aldi berean generatzen dute, da como domino esto bat, non zaretzeak, esperientzia politikoa eta jakintzak metatzeak, gero eta gaitasunak handitzen dituen, eta horrek gainera ez duen ukatzen lan lokal bat egin daitekenik, baizik eta horrek gaitasun handiagoak ematen ditu lan lokala egiteko, auzoetan eta herrietan asko hobeto erantzuteko, eta hori zen esan nahi nuena. Bai, askotan badauela irudi hori, lehen esan dugun zentzu bateratu baten edo problematika orokorrei aurreiten baiake izan dela alde batera herrize, eta herriko problematikei edo herriko biherrei ezakela erantzuten, eta precisamente doi ezela guztiz lotute, eta Durangon gazte langilok deko guzen problematikak dekiezela Bilbon, dekiezela Gernikan, eta... Horrein dagoen auge reakzionario, eta ez hori bakarrik, dizik, eta ideia aspirazionalak, neoliberalak, ez dakit zer diruaren legea nola onartzen den subjetiboki guztietan, gaztetxeak badira ere kontrako eredua, no? Ez da diruak mediatutako zerbait instituzio ofizialen baitan gertatzen dena, baizik eta gaztelangileak haien kabuz egiten zerbait irekia dena, bermatzen duela jende guztiaren sarbidea, hor dago lo guapo. Garbi dago eta azken aldian uste dut ikusi dela kapitalismoaren partetik ofentsiba bat dagoela okupazioarekiko, Euskal Herrian ikusi da, gaztetxeekiko, ikusita zuek borroka prozesu desberdinak eraman dituzuela aurrera, galdera da, azaltza edo aipatzea ze oztopo aurkitu dituzuen borroka horiek aurrera eramateko momentuan, eta zeintzuk identifikatzen dituzuen etxai bezala, gaztetxeen aurkako ofentsibaren kolaboratzaile edo agente bezala, apur bat zuen esperientziatik abiatuta. Bai, guk alde batetik dago Amenabar enpresa. Amenabar enpresak nahi duela txarri dagoen zonalde guzti horretan etxe bizitzak eraiki. Lusuzko etxe bizitzak direnak, badaude €1.000.000 etxe bizitzak zonalde horretan, eta evidentemente rekaldeko jendeak ezin du etxe bizitza horietan bizi, porque no tiene pasta. Aburtok nahi du jarraitu Iñaki Azkunaren munduko alkate honenaren proiektua Bilbo bilakatzeko postontzi hiri bat con el Guggenheim, Manhattan, nahi dute bilakatu Bilbo, Nueva York. Berria, no? Hori da. Eta bestetik udaletxea, aburto. Aborto. Hori, plan urbanistiko elitista hori babesten duena, eta gainera babes ofizialeko etxe bizitza batzuk eraikin nahi dituena baita ere zonalde horretan, eta guk uste dugu, hori egingo dutela aurpegi garbiketa bat egiteko, eta hori, jakinda gainera, gaur egun, VPO gehienak ez daudela egoera... Zor guapo dago nola udaletxek ateratzen dituzten baza sozialak, bakarrik beste proiektu batzuk zuntzitzerako orduan. Zuen gaztetxa dago baina eske justo horrekiko dugu perrera bat txakur umezurtzen txago. Beti ateratzen dituzten momentu horretan. Bai, literal. Hori, udaletxa ez da ere gurekin harremanetan jarri zertarako, nada nuevo, baina hori. Ez zela zaila ere, sartu zinetelako udaletxean eta da bakarrik zuzenean esatea zeo zer, baina ez zuten ezer izan. No dijo nada, nos miró. Aburto erori zen bizikleta batetik, dago bideo bat birala. Egia da. Bai. Eta gero dago beste bideo bat aurrezkoa dantzatzen... Berdin. Bai, ikusi dut. Zuei ez izuen aurrezkoa egit, ez? Sartu zineten... Ez aurrezkoa ez ezer, esaz. Orduan, alde batetik hori, eta geno baita ere aipatxa, egunean bertan egon zen dispositibo polizial guztia, etorri zirela egun bat lehenago arratsaldeko 6etan hor, moztu zutela dena, gau horretan bertan zelio bastante, egon ziren lau atxilotu, zauritu oso larri bat baita ere, identifikatu pilo bat, eta hori, jendea hurbildu zela gaztetxea defendatzera, jendeak badakielako gaztetxeak gaur egun beharrezkoak direla, hori, gaztelangileon politizaziorako eta sozializaziorako, eta gaztetxeak defendatu behar direla, eta hartu, erantzuna izan zen represioa, pilotakadak eta porrazoak, basikamente. Eta hor ikusten dela baita ere, poliziak betetzen duen funtzioa dela kapitala o sistema kapitalista defendatzea akosta de lo que sea, eta gaztelangileak gogor erreprimitzea.
Eta hori, baita ere aipatza ez dela arazo bat de polizia eredu bat edo beste bat, arazoa benetan dela polizia bera. Ze paper bete behar duen, ez dela erlako mafien Hori da. indar armatua direla, básicamente. Hori da. Bai, Durango kasuen be bai oso bardin, udala izan da jarri diskuzena konstantemente oztopo, ez bakarrik gaztetxe egaz, aurretik gure jardune aurrera eruteko be bai konstantemente eukidugu poliziak inguruen, multak, desaloja gaitue ilegalki, salatu da bez gaztetxeko lau gazte eta eukidugu epaiketie, eta hori, euren intereseko ez danien, ez da bela laguntzen, erakutsi gure izan dabe lagunduko dozkuela, ez dakiz zer, baina beti be, eurei interesatzen esan gauzak egiten badoguz, eta ez independientemente. Eta hori polizian ereduen agazue bai, Durangon izan oso esanguratxue, okupau gendun eguneko, barkatu, azte horretan, euki gendun egitarau eta urbildu zein Munipak. Eta... Parte hartzera egitaragoan. Hori da, kanta goien. De poliz, taldea. Ertzainak. Etorri ziren, euki gendu zen kontzertu, gozan jende pilo, eta de repente Munipak superrapuraut, ez da gizer, urbildu nintzen berbetan euregaz, eta bera esaten, ez? Baina, ni nau superra, horregaz, irutate superrondo egiten zabiziena, baina, zuen segurtasune gaitik gabize, ez hartu jente larri, ze eraikina dago ez dakizelan, ez dakizer, eta gero, hortik aste betera jipoitu da bez, egon die, jipoitzen Munipakez, baina bai hori babesten, eta hor gu erasotzen orduen, ez dekola inungo zentzurik esatie badagoela polizia eredu bat euskalduna izango bada eta jatorra ondo dagoena. Tal cual. Boto. Bai, nik ere nahi nuen aipatu, hemen ez dago burlatako gaztetxea, baina instituzioen inguruan ari garenean, ari gara momentu batean edo bestean alderdi instituzional guztiek egin dezaketela gaztetxeen aurka. Zuzenean gaztetxeek kolokan jartzen dutelako kapitalismoaren logika, dela jabetza pribatua babestea edo zeren gainetik. Eta aparte, kapitalismoak argi dauka, kapitalismoak zuzenean ilegalizatzen du langile klasearen parte hartze politikoa. Langile klasearen benetako parte hartzea ez da izatea trepa bat eta poder aztender alderdi sozialdemokrata batean, horrek ja zuzenean ezintzen duelako langile klasak benetan bere interesetarako politika egitea, baizik eta benetan gazte langileak antolatzen direnean, momentu batean edo bestean horrek independentzia politikoaren aldarripean antolatzen direnean eta premisa horrekin zuzenan jartzen duelako lokan logika kapitalista hori eta oztopo bat dela eskerreko alderdientzako, eskumako alderdientzako eta edo zeinentzako. Aipatu ditugu zentzu diren gaztetzen etxaiak, gaztetxei aurre egiten dieten agente horiek, alderdi politikoak, enpresa mafiosoak, haien zerbitzura dagoen indar poliziala. Ematen du beste sabotaje medio bat asmatu dutela, dela guri argiak itzaltzea. Argiak oso importanteak dira ateratzen diren riletan jendari atentzio deitu eta mantentzeko, horren nerruz lortuko dugu, bizita gutxiago lortuko ditugu, zerbitzarrez, guritziste bat zen. Azkenengo galdera bezala, eta ikusita lan handia egin duzuela aurre egiten dituzuen hamaika oztopori, nahi gen dizuen galdetu, euki duzuen jartuna honetan, ze borroka eraman duzuen aurrera gaztetxearen defentsan edo gaztetxea eskuratzeko, eta baita ere, ze irakaspen atera duzuen, ze rekorrido gehiago du gutxiago eduki, fijo ondorio interesarrik atera dituzuela orokorrean politika egin nahi duen edo zein gazterentzako. Gure kasuen, gure gaztetxen trajektorize bastante laburre da, pirietik ona estoguki tarterik borroka bat edo kanpaina politiko sendo bat aurrera eruteko moduen, baina emaitxek edo irakaspen horrek bastante harin emon deuz, erakusten gure interesak, hau da gaztelangileon interesak, ondo identifike eskero, da ondo aztertu eskero, badauela antolatzeko borondate bat gaztiengan, badauela green bat onino bierrezkotasun hori ikusteko, komprometidue izeteko proiektu bategaz, eta horrek aurrera eruteko gaztetxe bat dela herramienta proposena.
Hori, azken hilabetean egon gara gaztetxea defendatzeko lanak egiten, hala ere, etxarri, badarama 10 urte martxan eta hainbat ekimen egin dira, bai, asambladak, kontzertuak eta bar, baina azken borroka izan da gaztetxearen defentsa. Nire ustez, hortik ateratzen dugun irakaspenak dira, ez dakit zenbat urtez, ez zela horrela gaztetxe bat defendatzen Bilbon gutxienez, izugarria izan dela bai auzoko jendeak, bai Bilboko jendeak emandako babesa, eta baita ere Euskal Herriko beste gaztetxetatik jasotako babesa eta hor argi ikusten dela, jendeak ikusten duela benetan gaztetxeak defendatzeko beharra, eta hori izugarria izan zela egunean bertan gertatutakoa, en cuanto a la gente que vino, eta hola. Ez dakit, balio izan duela gazte belaunaldi berrietan grin hori pizteko, bai politika egiteko grin hori, gaztetxak defendatzeko grin hori, orduan guk ez dugu ikusten gertatutakoa era galtzaile bat bezala, espazio bat galdu dugu, baina borroka ez da ora maitzen, borrokak ez dira maitzen espazioak galtzen dugunean, espazio berriak lortu behar ditugulako, antolatzen jarraitu behar garelako, eta horretan jarraituko dugu, guk behintzat. Bai, nik uste dut gure kasuen exactamente txarren moduen izendala, iteko burlatari gino bat bai izati borrokak merezi duela, eurek ondo esaten moduen eta gube ganatu dugule ez hori, borroka ez dala bukatzen, zuk izan duzun moduen espazio baten zera horregaz, askoz begeiz hau izen bidala gazte asambladek edo eukibidaben, helburuek izen bidela askoz behan dizauek, eta ez espazizue bakarrik, eta hori, gure kasuen bebaiolan izen zen, gaztetxetik botata be, gero jaso gendun kriston babesa, mobidu zen jente bat Durangon aspaldiz gendula ikusi gaztetxen inguru, eta ez da gizer, bai inguruko asambladetatik, bai orduen, hori, borrokatu bidala, eta, esan duzu esan ideia horrek. Hemendik txalo bere bat borroka prozesu egiten egon den jende guztirentzako. Nik uste dut horrek ere apurtzen duela apur bat gaztetxeen irudi horrela como getoak direla edo gaztetxeen irudi isolatu batekin. Jartzen naiz afonika, unkitu naiz. Como gaztetxeak direla zeo zer lonjak modukoak, dagoela hor jendea, porroak erretzen etengabe. Nik uste dut zuen borrokek argi erakusten dutela gaztetxeak ondo lan egitekotan eta benetan termino politiko argiekin hitz egitekotan badaukatela potentziala gazteria integratzeko. Jendeak esaten du, boomerrek esaten dute, ez gazteek ez daukate politikarekiko interesik. Agian ez daukate politika instituzionaleko interesik, ez dutelako ikusten euren burua representatuta proiektu horietan. Baina bitu benetan ondo lan egiten denean, ze emaitzak ateratzen diren. Eta guk ez dugu nahi gaztetxeak izatea lonja isolatu batzuk. Gaztetxeen botere hartzea ere da kapitalismoaren botere hartzea. Eta ez gara konformatuko kapitalismoaren migajekin edo kapitalismoak uzten dituen eraikin abandonatuekin, baizik eta, zinmaz, irutzen zaizkizuek kutrak gaztetxeak, lasai hartuko dugula ere Iberdrola dorrea momentu batean. Nire gustatu zaitu izjoko bat, espazio bat, gazte asamblada bat, espazioa, gazte asamblada baten proiektu izatea espaziorako bidaiak egitea. Hori oraindik ez da existitzen, ez? Neil Armstrong ezen joan. Neil Armstrongek ez zuen ilargia, da igual, ez dut esango teoria konspiranoia. Ados, orain, amaitzeko zuen parte hartzea, eskerrik asko etortzeagatik, osan dagoen da. Gaztetxean berri edukitzeko aukera hona izan dugu. Nahi dugu amaitu... Hemen, gonbidapen bat jendeari parte hartzeko gaztetxetan eta. Eta ez baduzu zure herrian gaztetxe bat, juntatu zure ingurukoekin eta lortuko duzu. Zer izan da hori. Bale, ados. Inork ez desala esan belarri jana ez dagoela eguneratuta. Hemen zeharkituriko podcast bat garela edo ez dakigula gauzak sare sozialetan egin behar diren bezala egiten. Challenge bat ekarri dugulako. Eta challenge da honakoa. Irakurriko dizkizuegu gaztetxeen inguruko bideoetan, sare sozialetan, agertu diren hainbat komentario
guztiz benetakoak direnak, eta joko izango da buru bat asmatzea ze gaztetxeri dagozkien. Ulertzen da, gaztetxe baten zerbait gertatu da, sartu dira desalojo norbaitek, edabide batek bideo egingo du, eta komentarioetan jakingo duzuenez, perlak besterik ez dira gertzen. Lehenengo komentarioa da, y los bravos Caleptoroque, o como se llamen, no hacen nada. Hau TikToken agertu da. Zer uste duzu dela Caleptoroque? Fonik hasieran kale borroka edo hortik joango zala edo. Maravilla. Ziurrenik hori da, ez? Eta ze gaztetxeri egiten zion referentzia honek? Baina, irutako bat? Bai. Nik etxarri esango nuke. Eta asmatu duzu... venga, eskirenak. Caleptorokeak. Hau da pertsona importante batek esan dako zer. Hay voluntad de resolver la situación siempre que se porten de manera civilizada. Es que, ez dakit, baina Mireia Alcoro Iriberi le pega mucho decir eso, pero no sé si lo ha dicho. Ez dakit. Zein esan du? Horri da postua, ez da izan. Ez. Zein esan du? Gernikako alkatea, besarka handi bat, Gernikako alkatea. Eskerrik asko, Jose Mari. Ados. Hau oso larria da. Han abandonado el edificio por su propio pie. Hori etxarri. Eta nork esan zuen esaldia, puntu extra lortzeko? Ez dakit, merapena. Hori naizeko edo Naiz, garan izan egia zen. da, naiz. Hori da, edabideen jokabide lotxagarri, Zuko esan bezala, kriston despliegue poliziala, kriston errepresioa eta Bai. por su propio pie. Bai. Honek dauka trampa, ze ez da bakarrik etxarri hau ere esan zuen Durangoko udaletxeak. Osea, begiratu... benetan? Bai. Pues, Biek, ez biek esan zuten. Osea, dago berdina esaten Ezkerra Abertzalearen edabide bat eta Durangoko udaletxea. Bai, eta gure kasuan bai edozein edabide jarri eban zalantzan gure hitze, eta oso edabide eskerrekuek edo bauzienak bai... Edabide fiable bakarra da Belarrijana. Komentario hau da lagin bat, baina horrela zeuden pila bat. ¿Por qué no protestáis por vivienda, trabajo digno, seguridad ciudadana, sueldos abusivos de políticos, etcétera? Etxarri, por ejemplo. Bai, etxarriko manietan. Baina zen osoikoa mundu guztia esaten. Y por los sueldos dignos no salís a protestar, por sanidad no salís a protestar. Bueno, zuk zer uste duzu egiten dela gaztetxetan, ritual satanikoak, ez que no sé. Ya está germinando lo que Zapatero, Pedro Sánchez y los comunistas han sembrado y usan como pólvora a ocupas delincuentes jovenlandeses y juventud manipulada. Esto acaba de empezar. Nork esan du hori? Ematen duela juntatu dituela hitzak aleatorioki, esaldi bat osatzeko? Ni puta idea. Berriro ere, etxarriko gaztetxea. Ze, claro, gau horretako bideo joko asko maten zioten. Ez que batzuetan dago material asko zuen. Jendearen deskizia oso jartu da. Pentsatzea Pedro Sánchez eta Zapatero daudela etxarriko gaztetxearen atzean, tartekatzea jovelandeses eta rollo racista nazkagarri guzti hori. Bueno, jendari igual, kendu berzaio titokorako zerbidea, jende konkretu bat. Bai. Hau klasiko bat, poneos a trabajar, ¿qué es lo que tenéis que hacer, chavales? Si queréis un espacio, alquiláis uno, que es lo que siempre hemos hecho en la juventud. Hau, edabide lokal batean egon da gainera. Muy Durango, ¿no? Clase media, Bai, tal... A ver, Espatu du, bai. bai, egize da zer doten edo. Zer da hori? Bai, zegoen dote. Es que doteko komentari zuek hai... Pues hortxe gontzen. Cada reaccionario, bai. Bai, hori da, esmatu duzu. Txaloak. Beste bat. Jo, yo quiero jugar a la brisca, jo. Es. Gernika. Atera zertela bideo bat todo guapo, ekartetara jolasten, en plan vaquero. Bueno, zegoen tuiten zitado bat hori esaten. Es que justo guri desalojo eskuen inbe bai izen zan, antolatu gondu lemus eta ez da izer, eta esat, igual. Urrengoa da buruat berezia, utziko dudalako utxugunea bat esan gabe zein den tokia. Batek galdetzen dugu. Nun izan da hori, bideo bati komentatzen edo, eta bestak esaten dio, ez dakit nun, Mexikon. Durango, México, Eta bestak esaten dio, Ertzaintza Mexikon? Durango, Mexiko. Beste aukera bat Mexikorena, uste nuen izango zela, Errekaldeko bideoak korrido tumbadarekin fondoan, ze iritzi bideo horri buruz? Iritxirik ez. Kriston bideoa, egin zuten bideo guapo bat doainik, igual igotzeko etxarri. Venga, azkenengoa, ez dut desarrolatuko, baina bigote modernoak gorakada erreakzionarioaren beste aurpegi bat da.
Nori izan zioten hori? Durango? Anderri. Eta galdera trampa zen, hau izan da, guri, ziurrenik nire, jarri duten komentario bat TikToken. Eta honekin amaitu dugu txarrentza, honekin amaitu dugu elkarrizketa, eskerrik asko berriro iruroi, ez dakit zerrak gehitzeko duzuen? Ez. Okupatu. Bueno, agurtu ditugu gaztetxetako kideak, eta horrein ekarri ditugu beste bi gonbidatu, hasieran esan dugun bezala inoizko despliege totxona egin dugu gaurko kapitulorako, eta ekarri ditugu Ane, J. Martina musika taldeko kidea, eta mendako Martin, Tatzers eta Borlako kideak. Izan ere, nahi dugulako tratatu zuekin, gai bat, ezinbestean ateratzen dela mai gainera, gaztetxetaz hitz egiten dugunean, dela, gaztetxeak eta musikaren harremana, edo musikak ze garapen eduki duen Euskal Herrian, bereziki gaztetxeekin eta horrelako mugimendu alternatiboekin lotuta. Orduan, aurkezpen bezala edo dena delakoa, nahi genizuen galdetu, zein den daukasun lehenengo oroitzapena edo oroitzapen bat bereziki markatu zaituztena musikarekin eta gaztetxeekin lotuta dagoena. Ba, zu baduzu bat burutan? Bai, uste baiet. Hasi zua. A ber, arrastion. A ber, dekotez, ez dekoto lan, ez dakit zein zan, lehenengo recuerdado oroitzapena ez dakit zein dan, exactamente, baina bai dekot gogoan, hola, lehenengo kontzertua Flipe doztena, hori bai gaztetxean, larra betzun, izen zela, Tok eta Lukieken kontzertu bat, orain dela, oza, nik ez negoen ezagutzen Tok, adibidez, ba, ez dakit 2017 edo lango urte horretan izen zala, eta Flipe dozten asko, eta uren kanta batega, zaratak saltzen kantagaz garatu nintzen oso loka, eta orduztik ba, jarraitzotez asko, obviamente, baina hori da, guztot, recuerdo politbetekotena. Ba, ni gaztetxen inguruan, claro, ni nerabe nintzen ere sobera ateratzen Iruñatik, osea, kontzertuak ikusten dituen hor, eta gaztetxea txikitan, ba, nik ez dut bizi izan Iruñan. Lehenengo esperientzia izan zen Marabillas baino lehen okupatu zen gauzatxo bat hor Arga ibai ertzean, eta zen olako etxe txale moduko bat oso txikia, eta, bueno, baldintzak ez ziren batera una kontzertu baterako, baina la hostia. Bai, edo showcase, edo olako, bai. Eta gero beste bat, Errotxapeako gaztetxean, eta hor bai, jozean eskabidean, pues, karo, baitere jotzen zuten, osea, ikusten dituen inguruko taldeak, nik nolako ezagutzen ere, pues, Tok edo Euskal Herriko taldeak, lehen, pues, deskontrol eta olako eta zaparte, gutxi, osea, niri iristen zitzaizkidanak, baitere sentitu dut beti Iruñan, igual, kostatu dela pixka gehiago iristea, orain ja, baino, lehen bai. Eta orduan hor eskabidean jozuenan Errotxapeko gaztetxean, ez dakit... Periodizkaren aurkezpena? Bai. Kunzirela mozerretuta? Bai. Ni horintzen horre. Egon zinen, eta eske Errotxapeko, bai, osea, eske Errotxapeko gaztetxea, ja nintzen hain txikia, ja baneuzkan ez dakit zenbat urte, baina, ostia, eske olako toki batean betetzea. Guztiz beteta, zegoen. Guztiz beteta, eta sekulako giroa, eta... Igual garai horretan ni txikia nintzen ez, edo, bueno, nerabe edo enuen baloratzen ze puntutara ino zen garrantzitsua gaztetxe bat, baina orain ez daukagula, bai sentitzen dela, bueno, pues hori, la movida. Hori esaten du Mr. Wonderful, bakarrik baloratzen duzu zerbait. Tu, pues egia da. Vale, eta hori lehenengo oroitzapenetik aparte gaur egun ja musikan aritzen zaretela eta esan ditekela neko lan atera dituzuela, kontzertuak, ez da zer. Zein da gaur egun dagoen harremana gaztetxekin, talde bezala, zein da zuen egoera? Ba, beti jo izan dugu gaztetxetan, eta ez gaztetxe tur olakoetan, baizik eta, bueno, bai. Bai. Horrek ze soinu du, ba? Hor da bomba bat. Bale. Ba, hoi esan nahi dut. Lehen egon gara hitz egiten hemen, pues, gero eta enpresa gehiago hori dira jotzen gaztetxetara, te presento el futuro de la música, antolatu jezu kontzertutxo bat hauei, bai? Eta ez, osea, guk ez du, gu beti jo izan dugu hor, gure lehenengo aukera kaiek eman zizkigutelako gaztetxeek, eta horretan jarraitzen dugu, pues ez da egit, bueno, geritze egingo dugu pues, gauza askoren inguruan, imaginatzu gaztetxen inguruan, baina bai, jotzen dugu, ez da egit, nire gustatuko litzaiake, igual kontzertu guztiak espazio autogestionatuetan eman alizatea, baina gero haude faktore asko, ez dutenak hori aurrera eramateko uzten, baina bai, pues, jotzen dugu, noski. A ber, nire goera diferentea da, porque ni
ni hasinaz, literal, hori bai gaztetxean, Larrabetzko gaztetxean, eta orduen, nik uste hori, pues, 15 urtean sartu nintzen asanbladara, eta ez dakit, nire harremana musikagaz beti zen da gaztetxeetik, eta orduen, nik uste bai, de hecho, ez dakit, musikari izetean faktore bat datorrela asanbladan egona zelako, eta horri ikusi dute zelako nire bizitzako kontzertu gehien. Eta orduen, ja J. Martina sartu gendunean, ja ziginen, ensaietan duen gaztetxean, orduen nire ustez izan da, como proceso natural bat, ja kontzertuak emoten hasi ginenan, pues gure lehenengo, ez dakit, burure tortinak usen espazioak jotzeko ziren gaztetxeak, orduen. Gainera horrek bai emondozkun errestasun handi, ez ezagutzen gendun pues, gure inguruko gaztetxetako jendea, ez dakiz zer, eta uste dut oso importantea dela talde bat, musika talde bat eiten hasten zarenean, pues hasieran ja badeko zu harremana inguruko gaztetxeagaz, gaztetxetan militatzen da bilen jendeagaz, ostra, pues eski ja, deko zudarako ez dakizema kontzertu ja monte eta, bueno, udan igual ez zainbeste udan dauzelako txosnak eta hola, baina neguko kontzertu guztik di gaztetxetan. Orduen ja, pues hasieratik ja, pues hasi ginen, lehenengo kontzertu izan Gazteizko gaztetxean eta oso gai egon zan, oso rekorduen. Uren giri asko Gazteizko gaztetxean. Bueno, bai. Zer gira zenean, orain diko? Bai, hori da, COVID garaian. Ja, nik ez dut, esan barra dut, gara gaztetxeta hitz egiten, baina ez dut, nik ez dut inoiz gaztetxe batean militatu ere egin, orduan bizi izan dut gaztetxearen asuntoa, kanpotik gu gonbidatu gaituztelako gaztetxeketa, eta ez naiz inoiz izan gaztetxe bateko antolatzaile edo, orduan ez dut bizi izan zurea, baina beste ikuspe batetik bai esango dut, bai, hasieratik, ez badira gaztetxeak ez dagoela inor zu antolatuko dizuna kontzertu bat, hori argi dago, edo espazio autogestionatu bat, edo dena delakoa. Eta uste hori dela importante hasieran, ez? Igual, askotan ikusten dut oin sortzen da bizela talde asko, pues, ja hasieratik, como dekiela holango aspirazio movida bat, dara, como, bueno, no? Eta kasi ikusten dutena gaztetxa tresna bat bezala, ere. Hori da, bai, es como para empezar aquí y aspirar a hacer un bec. Eta gero abesti baten esan, yo empecé en los gaztetxes, y ahora... Eso. Le compra un chale a mi madre. Entzun behar dira taldeak, ateratzen dutenak bere ama lanetik, baina soldatapeko lana abolitu nahi dutelako, eta ez erosi nahi dutelako jate bat berean. Zuritzen da galdera egiteko. Claro. Bueno, aipatu duzu tarteka, ze garrantzi daukaten gaztetxeek orokorrean musikarako, orduan igual da apur bat errepikakorra, baina uste dut atera daitezkela ideia berriak. Zein ekarpen uste diozu egiten diola gaur egun gaztetxeek musika zirkuitoari, eta zer galduko litzateke gaztetxerik ez balego? Igual da galdera bat apur bat oso orokorra. Dena ez, pues, onena, musikaren gauzarik onena dela, pues, hasiera batean interesgarria diren kultura eskaintzak antolatu alizatea etekin ekonomikoa ardatz nagusi izan gabe, kulturaren gatik, kultura alternatiba baten gatik, eta azkenean musikariek ere eta kulturak hori ere ikusita, bai ikusten duela proiektu oso ederra gaztetxe batena, gauzak modu horretan egitearena, eta hori ez balitz, izango litzateke, pues, beste toki askotan gertatzen den gauza bat dela, pues, toki kutretan jo, ez dakinongo jaietan, Kalahorrako jaietan, arratsaldeko 5etan, udalak antolatuta, eta etorri naiz Toledotik jotzera, hori izango litzateke. Eta eskerrak gaztetxeek, pues, jende gehiago edo gutxiago gongo da zure aurrean, baina pues, programatzen dizute, programatu ja da kontzeptu nahiko mierda ez, igual. Antolatu. Ordu on batean, pues, zure baldintzak ere respetatu alizateko eta ez joateko ez dakin ora 5etan jotzera inoren aurrean. Pues, saiatzen da nik uste dut atmosfera hori ona izaten. Bai, nik uste hori moten dutzela aukera batetik bebai eiteko gauzak zukure zuzen moduen, eta hori ez egoteko como las hojas de ruta, estas mierdas de ez dakiz hortan itxi behar ez dakiz zer, hori da adibide bat, ez? Baina gero uste dut bebai nik adibidez, esperientzia personaletik gaztetxetara joan da, egin dutez harreman batzuk edo beste musikarik aziten duzuen harremanak bertan, asamblean dagoen jendeak aziten duzuen harremanak, pues,
konpartitzen oso pilo bat, ez bakarrik musika, porque dago gero jende asko beste arte disiplina batzuk lantzen deuzena, baina bai konpartitzen osuz ideia asko, bertak, hori, elkarbanatzen osuz ideia asko, beste asamblea batzuekin, beste jende batekin, beste musikari batzuekin, nik orain bertan dekotezen harreman guztiek Euskal Herriko musikariekin egin dutez, nik uste gaztetxetan emondako kontzertuen bidez. Eta gero, batzutan beti izaten da, ez, baina askotan Espainiar estatuko beste leku baten dauen jendeak flipetan duela, bai, ostia, Euskal Herrien dekogun suerteagaz, ez? Ez dakit, ez bazan izango gaztetxen gaitik, Euskal Herrien asaber zengo gandun. Bai, igual gustoko zun talde hori baina ez daukana hainbeste aukera jotzeko, pues antolatzeko aukera dago toki horretan, zuk ikusteko aukera duzu, pues nik uste dute kultura eskaintzeko aukera hoberena dela gaztetxek eskaintzen dutena, eta zuk esan duzuna, harremanak naturalizatzen dituztela, jerarkiak nik uste dute egon badaudela, pues, dinamika naturala direlako gaurko gizartean, pues, musikaria igual beti tratatzen zailako beste modu batean ikusleari baino askoz naturalagoak dira zentzu batean, eta zuk esan duzuna, harremantzeko aukera gehiago daudelako, ez dagolako igual bide horri hain zehatz bat, kasi ezarena gurutzatzen ere, zurekin jotuko duen talde batekin, edo soinu teknikariarekin, edo antolatzen duenarekin, puta mierda bat hori. Baita, lehen uste dut orain ere atera dela, zuk esan duzuna, ez dela gaztetxa dela toki bat ez dela gidatzen errentagarritasunaren arabera. Lehen ere atera da hori, gaur egun guztiz normalizatu dagoela mundu ikuskera kapitalista, zeinetan ez bada diruarengatik ez den ezer egiten, eta gaztetxak dira kontrako eredua. Jende militanteak aurrera eramaten dituen espazioak, bere borondatez eta helburu batzuk dituelako, antolatzen dituela kontzertuak ez dutela zertan errentagarriak izan behar, ez direla ezagunak, ez direla ez dakit zer, eta hor sortzen da aukera bai entzule eta bai musikaria entzako nik uste, zer guapoa gertatzeko. Eta nire ustez ere, ez errentagarritasun horrek egiten duena da zirkuito musikala ez monopolizatzea. Gidatuko balitz dena errentagarritasun terminetan, egongo litzateke kriston lehiakortasuna, elkatxel, no seke, eta horrek eragiten duena azkenean da, kapitalismoaren orokorran dagoen joera monopolistikoa, vamos. Bai, dago, igual, nik uste dut egongo dira taldeak esango dutenak, gaztetxeak igual badaudela gidatuta gaztetxe asko zirkuito bat zehatz batetan, programazio zehatz batetan, ekarri, batzutan hartzen direlako beste espazio kultural batzu daukaten dinamika berberak, eta badaude gaztetxeak edo esango dute talde askok ez daukatelako gaztetxetan jotzeko aukera, sartzen delako gaztetxe bera dinamika horretan, hostia, gu nahi dugu programatu, nahi dugu hau bete, horrek ere ematen digulako dirua, azkenan zaila da nik uste dut oreka hori mantentzea eta gaztetxe askotan egiten da noski, baina badago arrisku hori eta nik uste dut musikari asko kexatzen direla horretaz ere, ez da askotan aukerarik. Eta gaztetxetan ez badaude. Nahi genizuen galdetu ere, gaur egun argi dago industria kulturala asko garatu dela, bere baitan ere kapitalismoak industria musikalean, gaur egun kriston dirutza ateratzen du industria musikaletik, makrojaialdiak oso edatuta daude, kriston dirutza mugitzen da bertan, Euskal Herrian bertan ere daukagu euskal mainstream bat, aurkitu, ematen du abeslari batzuek eman dutela formularekin para sacar pasta por todos los laus. Edo gote esan da bilatzen dutela, no? Nik uste dut gutxik eman dutela. Ya. Bueno, sin más. Ez dira hor. Orokorrean, panorama berri honen aurrean nola ikusten duzu gaztetxeen egoera, edo nola ikusten duzu orokorrean panorama berri hau? A ber, bai, panorama holan dau, niri be arduratzen duzten panorama bat, uste hori industria musikala da bilela, gero eta, zirkuito guztiek akaparetan, eta uste Euskal Herri ez dela stepsino bat, da bilela hemen bai pasetan, eta bai makro jaialdiek zein enpresa desberdinek antolatzen deuriezen jaialdi txikiago batzuen bidez, baina enpresa kontrolatzen deuriezenak eta instituzioak erosten deuriezenak, badabilela hori akaparetan
pues hori, Euskal Herriko zirkuitoa be bai, eta hoien artean, pues hori, zirkuito txikiek, alternatibagoak, gaztetxenak, eta orduen, pues, sin más, nik uste dut gaztetxeak sustatu behar durela kontrakoa, ez? Eske lehen, aurrekoan ere ikusi nuen elkarrizketa bat, jaialdi batena esaten zuela, jaialdi horretan ikusi ditzazkezula, gero kalean topatzen dituzun artistak eta ostia, hori, eta hortaz arrotzea iruditzen zait, ostia, baldin bai dauzkazu 1000 aukera artista hau edozein gaztetxetan edo kalean ikusteko, ostia, zergatik antolatzen duzu sekulako jaialdi bat hortarako, baldin badaude aukerak edozein gaztetxetan larun bat batean ikusteko. Ez que nila ikusten dut, jaialdiak antolatzearen ja zentzurik ez daukala, eta Euskal Herrian are gutxiago ezpada salbuespena egarriko dituzula urtean zehar ikusteko aukera ez duzkazun talde horiek, eta hola bada eta betetzen badira balore minimo batzuk, baina hasi gana ikustu dut ere produzitzen jarrera batzuk nazioartean ikusi ditugunak, eta Euskal Herria ezin da gutxiago izan, sartu behar gara dinamika horretan atope, eta gero eta jaialdi gehiago, eta ostia, eta jaialdi gehienak Euskal Herrian dira, gero edozein txosnatan edo edozein gaztetxetan ikusi ditzazkezun taldeak, ostia, eske, zezentzu dauka ezpada, eske ja, eta gainera askotan egiten da, como lelo batzuen pean, iruditzen zaizkidana, ja, zertara. Gaur justo etorrenaz ona kotxez entzuten gaztea irrati, eta zan justo anunzio bat BBK Lifeen ingurun, eta azken como eslogana zan BBK Life, oztopoen gainetik kulturaren alde. Eta esan duen, ostia puta, oztopoen gainetik. Zuek bat ikusi oztopoak guk zer dekoguz. Banketxe batek kriston oztopoak, igual dagoelako apur bat resistentzia desalojatuko duen portalean. Bai, jaialdien asuntoa, ja, ni nagoela, ja, eske, igual zaidalaz, jaialdia izatea komunismoaren alde, anarkismoaren alde, edo hippien alde, eske, ja, iruditzen zaila, como, Ni guzti dut hemen bai egon dela beste tradizio bat, jaialdien edo gutxienez musikabento handiei gai izan dena zentzu bat ematen eta zentzu politiko bat. Jende asko batzea eta eventua handi bat egitea, niretzako ez da berez txarra, da, zuk esan dakoa. Nora ez bat baldin badago, eta ez badago helburu politiko argirik, hor bilakatzen dira dirua egiteko herramienta... Bai, baina justo horretaz egon gara lehen berbaz, esaten genuen, como, ze arriskutsu edan, hori, usteot, dabilelako gertatzen azken aldien, gabizela hartzen, hori, dinamika, ez da jaialdi handiekein, eta igual beste lelo batzuen pean, esaten genuen, ez? Izen alda, auzolanaren alde, ezak ize jaialdi, baina dinamika berak, ritmo berak, funtzio berak, helburu ekonomiko bardinek, orduen, ez como, non geratzen da orduen, ze helburu deko jaialdi honek. Eta entzulea ja bihurtzen duzu kasi konsumidore bat, jaialdin konsumidore bat, eta banoa topaguneera, eta gero banoa ez dakiz zertara, eta ja sartzen duzu dinamika horretan, eta galtzen duzu nik uste dut gaztetxetan eta hola egunerokotasunan antolatzen diren kontzertuak, daudelako asko, huts daudenak, eta ostia, tio, joder, eske nik ez gaztetxerik Iruñan, baina izango banu, joder, eske... Hori, nik ere uste dut hor klabea dela, zertarako eta zeren baitan antolatzen diren gauzak, eta leloa edo eslogana bat izan edo ez, kapitalismoak instituzioetan adibidez behar ditu partido politiko desberdinak aniztasun bat erakusteko. Eta industria kulturalak eta industria musikalak ere behar du eskaintza abaniko zabal bat, eta dauka katalogo oro hartzaile bat, heltzeko a todas las tribus urbanas posibles. Eta horren baitan ere da posible Viñarroken finantzatuta dagoela sionistengatik egotea jendea resistencia, no sé qué, horrelako mierda kantatzen, porque llega a todos los públicos y a todas las capas, eta zentzu horretan hartu ditulako esfera guztiak, nik uste. Baina sartzen ari gara orduan dinamika horretan guk ere formatu berdina baina lelo ezberdinarekin eskaintzen badugu, ez? Osea, nik uste dut ez dugula alternatiba bat eskaintzeko, baitere igual ereduak aldatu behar dira eta ohitu behar da entzulea alternatiba batera, eta azkena sartzen baduzu dinamika berean, jaialdien dinamikan eta guzti ohitzen duzu hortara, eta eredu horreko ditu gabezi batzuk bere. Martin Nagoela naskatute jaialdietaz, eta ja... Ez baina, ulertzen dut eredu azken aldien hori da eredu, eta usteot... Haren nintzen ez da bidatzen, batek defendatzen zidan, zentzu hau bidezakela, zetakek adibidez egin duena, eta hortara bien diskurso hori bereskuratzea, ez dakitzen Euskal Herria mito gara, no sé cuantos, bete, Nafarroaren zen, edo ez dakitzen. Eta hori ondo dagoela, adibidez, jende gaztea gerturatzen duzulako, musika erdi aldarrikatzaile batera, baina eske hor... zeharka transmititzen diren ideiak, pedagogia
bat dago, zeinetan normalizatzen duzun hori makroevento bat, dagoela beti mediatuta ez dakize patrozinatzailearen bitartez, ordaintzeko ez dakize QR, sarrera balio ditu 30 pavo edo ez dakizen bat, eta aldiz, jende gaztearentzako asko ere interesgarriago litzateke gerturatzea haien herriko gaztetxera edo ondoko herriko gaztetxera, kontzertu bat ikustea beste giro batean, ikustea jende militanteak aurrera daramala ez interes ekonomiko batengatik. Barkatu. Eta justo horren arire usteot, jendeak egiten duena da lehen esan duguna Martinek, ez? Urte osoan zehar erosi bi sarrera, bi makro jaialditara joan edo bi jaialdi, me da igual zetaken mitoa ora o lo que sea. Eta orduen eta jende gaztea tio ez doa bere herrien eta bere inguruko herrietan dauzen gaztetxetan astebururo antolatzen diela kontzertuak seguramente, porque nik uste dut oin gero eta programazio gehiago dauela, eta parkatu programazio ez da zetean antolakuntza. Eta baina dakozu, como en 100 metros a la redonda, o sea 100 kilómetros parkatu, ez dakit zenbat aukera, zenbat eskaintza kultural gaztetxetan, eta uste dut gaztetxeak sustatu behar deuriena dela hori, ez, beste eredu kultural bat, eta emoten duguna posibilidadea bebai, pues hori, aparte de merkatuaren logikatik kanpo egiten dan kontzertuek antolatu, bebai emote dutzulako aukera, jo que se, pues hori, komunidade bat sortzeko, gaztetxetan sortzen dien binkuloak askoz desberdin hauek dire, jo que se, ez dakit, musika politikarekin lotzeko, ez? Porque niko lan ulertu dut musika beti gaztetxetan, ez? Como musika politikagaz lotzeko hori nik indot gaztetxeari esker. Eta uste dut hori dela sustatu behar dana, eta eredu kultural hori, eta izatea gaztetxeak agente aktibo bat, pues enpresen eredu kulturalari kontra ingo dutzen agente bat, edo zera bat, espresin bat. Bai, mitoa horren asuntoa berriz ekarrita, pues, eske makrojaialdiak dira mitoa oroa eta gaztetxetako kontzertua dira Iturengo inauteriak, esan nahi dut. Hori da movida, claro. Jendeak esaten du, no, mitoarak sustatzen ditu inauteri herrikoiak, eta egiten du da kontrako, hartu eta desplazatu. Bai, zortzi urteko pertsona batek usteko du Iturengo ez dakize pertsonai dagoela Nafarroarenan eta ez Iturenen, esan nahi dut. Eske ez duzu, ateratzen duzu bere kontestutik, bere ganatzen duzu gainera, eta guztien duzu hor un pozo de decir que baina ze hostia, hau da super arraroa, ez? Eta benetan peio reparazek, bueno, kasu honetan, ez gaude pentsatzen 24 orduz pertsona honetan, ematen duelako naska, baina bueno, sin más. Pertsona honek egin nahiko balio benetan favore bat euskal kulturari edo euskerari, jarriko luke bere eskaintzaren baitan zer unibertsala, no sé qué, no sé cuántos. Eta ez luke bilakatuko euskera fetitxe folkloriko bat, euskal mitologia erabiliz berak esango lukeen bezala, gero kobratzeko Seidfest no sé cuántos pavos. Bai, dela... Eta moten dela, como hemen dela bera la bandera euskal kultura bat besten duen musikari bakarra, oi gauze bat, bakizen bat euskal musikari, musikari gabizen euskal momentu honetan, musika egiten euskeraz, eta portetan euskerari, seguramente, ez dakit. Eta albidetzen dutena publiko, asko zabalago bati heltzea musika hori euskeraz, doainik, eta bar. Eta beste forma batzutan, eta... Eta berak euskal kultura ez zuelako babestu, Raun Martikorena mendipuntan bideoklipa grabatzen, kasi erortzeko zegoenean, berak jarraitu zuen bere koreografiarekin. Bai, jendeak uste du behar dugula, pues Justin Bieber bat, eta behar dugu nazioartean errespetatuak izateko, edo gure eskaintza kulturala, Euskal Herrikoa, gure herrikoa, zerbait garrantzitsua, eta hostia, pues begira, hemen badugu gure abanguardia kulturala. Estadioak betetzeko gai gara, hori da. Oso galbidera daraman diskursoa da. Ados, nahiko... Gaude biposa. Nahi baduzu jarraitzen dugu honetaz hitz egiten, bestela, beste mota bateko galderekin. Baduelako beste... Gaztetzen erreinua esango dugu. Ez da dena perfektua, eta badaude nolabiteko tentsio batzu musikaren gaiari dagokionez, ez bakarrik gaztetxetan, orokorrean gertatu direnak Euskal Herrian azken boladan, dakigunez, hemen musika politikoa edo inguru batzutako musika lotua egondelako musika genero batzuetara, momentuan horrek zentzua edukizuelako edo momentuko inertziengatik, eta arduan galdera da, eta jende guztiak jakin nahi duena programa honetara sartzerakoan. Badago musika mota gaztetxerorik, edo badago musika mota ez gaztetxerorik? Hombre, a ver, pues bai, egon da. Joder, bai. Evidente. Egon da. Horein ja ez, nik uste dut, horein ja... Ez uste dut, zorionez, ja, doazela gauzak aldatzen. Baina garai baten bai, no sé, momentuko, bai, jo que sé,
Bai. testu inguru gaitik be bai, baina gaztetxetan entzuten zen, bueno, nire mintzat, nirean, Punka. gure gaztetxean, emoten da, como nire etxea, punk rocka bai, no sé, bai. gehien bat. Bai, a ber, historikoki, punka jaio zenetik, punka izan da nik uste dut, bueno, egon direla punkak naziak ere, ez? Baina bere sorrera igual, bai izan dela, pues, langile klasetik sortutako zerbait, bueno, igual norbaitek izango ditez ez dakite, ari naiz pixka bat, un poco, bueno, así. Podcastak dira formatoa... Bai, jendeak esaten badu podcast batean nahi duen, nik ere, ez? Osea, ya se puede decir barbaridades. Bueno, hori. Eta orduan Euskal Herrian ez da izan ez dare excepzio bat, ez? Osea, gaztetxetan entzun da hori, baina kontua da ja hori bihurtzen duzunean eduki hori botatzeko forma bakarra, eta hori urtetan eman da, eta beste estiloak kanporatu izan dira, edo, bueno, jarri zaizkie, pues, etiketa batzuk, pues, bueno... Aurre iritzi asko, bai. Bai. Osea, nik uste momentuen, ez dakit, bai, ni adibidez gaztetxean ibiltzen hasi nintzenean, pues momentuen zeuen borroka politikoko aldarrikapenak igual zabaltzeko formarik egokina zala hori, edo momentu honetan eskatzen zeuen, ez dakit, bai, gaztetxetako giroak, baina uste dut hori, azken urteetan pues, joan dela aldatzen apur bat, eta aurre iritzi horrek apurtu dela apur bat, eta uste dut musika politikoa egiteko forma berriek zabaldu diela, zorionez, eta gaztetxetan gaur egun pues, antolatzen diela genero askotako kontzertuek, eta igual de políticos también, osa, decir que... Bai. Osa, punka hasiera batean, bai oso ona izan zela Euskal Herriarentzat, bueno, eta orain ez da txarra esan, baina oso ona izan zen, pues, mezu bat plazaratzeko, aukera mantzuelako, baina kontua da, denboran zehar estiloak zabaldu direla, jendeak gustoak edo zaletasunak zabaldu dituela, eta lelo hori ez baduzu beste forma batzuekin zabaltzen, geratzen zarela ja oso nukleo itxi batean eta nahiko endogamikoan, eta pues, horrek pues, luzatu du gauza batzuk pues, orain arte pues, horrela egotean kistatuta uste dut. Eta nik gustoko dut punke eta entzuten dut asko, eta... Errespetua. Bai, claro. Nik uste dut hor, barkatu, klabea dela ere, osea, musika politikoa egitearen afera edo ez dela musikala, dela politikoa. Eta zentzu horretan ez dela auzi estetiko soil bat, eta musika politikoa ez dagoela bakarrik mugatuta bere generoari, edo bere letra bakarrari, dago bere produkzioari eta distribuzioari lotuta, non egiten den, nola partekatzen den, non ematen diren kontzertuak, non ematen diren elkarrizketak, non ez badire ematen belarri janan zuen taldea da mierda bat. Eta bakarrik konbidatu dugu puskariak behin, orduan jendea neko jodituta dago lentsa bertan. Baina bai, barkatu da. Punkaren defentsan naiz, eta gero jarriko dizuan galdera bat, esan duzunen bidetik eta arla. Argi eta garbi ez da musika generoaren kontua, ezaguarri musikal formalei dagokionez, baina generoek haien historikotasunean edo ez dakit nola esan arrastratu dituzte balio batzuk, edo kongelatzen dituzte ideia batzuk, eta gila da punka egon izan denez lotuta, guztiz giro kontrakultural batekin, normalizatu dituela ideia batzuk, berez direnak antikomertzialak, antisistemak, eta horrek guztien duen poso politikoa oso nada publikoarentzat, jende guztiarentzat. Eta aldiz, adibidez, niri gehien gustatzen zaidan musika, sin más, como rap musikak justo kontrakoa dauka, hasieratik dauka, bere kondizio historikoengatik eta nola garatu den, pues rapa egiten duen jende askorentzat normalena da, zure lehenengo kontzertutik, ez badago ez dakizan bat diru eta helburu hori da ez duzula kontzerturik egingo. Eta nola bait, askatu daitezken arren, evidentemente, genero bakoitza lotute gauze asko, karakteristika. Lana benetan dela hori apurtzea eta apurtu egiteekela, ez dut hemen nik izan nahi sektarioa. Gian egiten dugu salto zuzena norra, zuk beste podcast batean egon izelan espiatzen, egin dugu investigazio lana. Espiatzen? Espiatzen, vale. Espiatzen hostia. Hainbesterako esan duzu, deklarazio bat, erikusi gona zer ez dela, bueno, ez dakit esan duzun edo agertzen zen behan, baina pop iraultzailea eta punk erreakzionaria. Dela pur bat, uste dut, tratatzen ari garen, nola izan daiteken bat eta... Bai. Horren ari da, ez? Bai, osea, seguramente berautu nintzen, eta igual ez da titular bat, igual... Baina, hombre, a ver, osea, eske bihurtzen duzunean ere,
estilo bat, mezu baten lekuko, eta ez baduzu beste forma batzuei izan daitekena, J. Martinak egiten duena, sin ir más lejos, edo rapak egin dezakena edo, zure jarrera ez da bat ere iraultzailea, guztiz kontrako, izten duzu, ez duzu mezua zabaltzen uzten, eta bilakatzen da jarrera nahiko reakzionaria, eta bai atzerako, ja. Eta punkarekin agian ez da inbeste guztien, edo bai, baina tipo rockeroak, rockero tipo, ez jende guztia, baina rockero tipo motero, hori baino gauza, reakzio. Rockeroak dira, edo kalboak edo daukate melena, ez dago erdiko punturik. Egia da. Konspirazio bat irekitzen ari zara. Eta noiz entzungo da Turbo Balkan azeleratua gaztetxeetan? Pues eso. Erdia beste galdera bat. Pues eta noiz entzungo da ere, jo que se, Norbeiako... Bai. Musika. Egin behar da, nazio... aske bat izateko egin behar dugu denetarik, makrokontzertuak, musika balkanikoa ere, eskaini behar dugu dena. Norbeiako musika nazia. Claro, dena. Nazioen autodeterminazioen alde internazionalismo hori da. Izan behar dugu repertorio guztia. Eta zuri egin dizut galdera pertsonalizatua pop irautzaile kontu horrekin. Hane zuretzako galdera, autotunea gaur egun a la orden del día dago, saiatu gara ipintzen uste genuelako eskatuko genizul zenigula jartzeko autotunea elgarrizketan, ez txizterreza. Aberaldi guzen kontatu esperientziaren bat egotekotan, zeinetan autotuneak eduki duen estigma horrengatik, zerbait graziosoa norretik esan dizuela, edo egoeraren bat, edo zerbait. Dauz infinito. Autotunearen arira aukido guzen norango esperientziak. Nire ustez ja, como hori, debate bat como obsoleto dauena. Batzutan pentsan dutela nagoela obsoleto, baina gero joaten zara, ez dakit nongo gaztegunera esango dut. Gaztetxeko viejoek. Eta de repente, orain dela 3 aste kontratu nintzen que no. Ostia puta. Bai. Zoaz hori, Euskal Herriko beste puntara de repente inoz, wow. Hemen igual ez da baina obsoleto, debatea, Moten da gainera, ez abizela egiten, hori, moten nire musika, que no era en serio, no? Nire musika, egiten genuen musika ezela en serio. Eta, zer ditzen? Rotxapean gerdo ditzai zuena, ez da hori, ez duekarren hori, hori izan buenísima. Eukin gendun errotxapean kontzertu, errotxapeako jaietan, eren genuen soinu froga. Eta soinu froga engenun gure autotunagaz, gure mikroekin. Amaitu zan soinu froga eta gero gongo zan kale gira bat, plaza horretan no seke, eta gero gongo zan pregoia, ez dakiz zer, bueno, ez dakiz zer zan. Eta lango irakurketa bat, ez dakiz zer, orduen. Derrepende guion ginen, soinu frogan amaitu zan, eta guion ginen beste plaza batera, ez dakiz zer, trago bat hartzen, no seke. Derrepende gauz plaza horretan, eta derrepende aztena zentzuten, pregoia, irakurketa bat, derrepende, todo serio, ez dugu eraso matxistarik onartuko autotuneagaz, iruro begitzen gara holan, ¿qué? Korrikan plazara eta jai hauetan ez du. Y de repente Twitter, grabe zeurien, igo zeurien Twitterera. Ez que zen gainera, Andere bat, ja, heldua ezena hortaz enteratzen soberan ikuste dut. Igual nabaritzen zen zerbait arraroa, baina tira, palante, tira. Bareatzen ari naiz. Eta teknikoak ez dakit, teknikoak esan zuten, pues palante ere, vamos a... Guazen bilarizatzera. Eta gainera, teknikoak egon ziren barrezka, porque al zeurien perfectamente kendu, o sea, quiero decir, hartu alzeurien sanaldo txintipari, mikro hori hartu beste bat, o sea, quiero decir, baina ez dutzin esan ez, porque bitartan teknikoak zegoen barrezka. Orden hori izan, bueno, hori, ez negarren hori, baina hori da oso anekdotan. Eta burradan diena entzun duzuena? Tipo, komentario bat erla... Zagita, gien ez da deser zehatza eta gehiago... Da graziosoa, baina kontua da, bueno, aprezio asko dekotzegun soinu teknikari batek, atragendunean, disko barrien egu gorri, atragendu lehenengo lan, como promo bideo bat, autotune barik, akapela abesten. Eta orden komentario batan, de repente lehenengo komentarioa, deabruak sortutako makina hau ez dagoenean tarteko ze ahots politak dituzuen. Ez esan hori izena, baina... Hori oso betak esatezuna. Ze guapa zeuen koleta egiten duzunean, da como zeimena. Pues da aprobat hori, nire aita generaziñoko jentea, pues nire aitako edino, hori, pues askoz gehiago guzteko la J. Martina autotun mari. Trikitizare buruz esaten zen zela infernuko hauzpoa, ez? Garai batean. Elisa testengurutik uste dut hori esaten zela. Zorain autotunea. Ja, lehen gitarra, pues eso. Gitarra, bai, claro. Bai.
Zer izango da urrengoa? Urrengo instrumentoa, Zer zuk izango da zaudela urrengoa, la orden ja? del día, zer dator Ez orain? da egit, así está, en alza, ez da egit. Zeremin. Inbertitu nahi duzu zerbaitetan, tresna batean, venga, ahora, que kotiza. Ze instrumento da urrengoa? Ba, ez da egit, jo que sé, es que gu Euskal Herrian osatzeratuta gode. Ja, ni ja beti etortzen dana berandu, ez dakit. Euskalo. Autotune, como autotune erabiltzen duen jente gehiena, como ya dabil, como kentzen, ¿no? Autotune, Ja, como ja, cada ja. vez menos Ni autotune. jarriko nuke modan trianguloa edo horrela. Hori bai dela mundu guztiaren eskuetan egon daitekeen zeu. Edo klabe txinatarra, hori... klabe txinatarra, boa. Ni ditut erosi bi bola horiek soka batekin lotuta, maraka bezala ikusi duzu, Zena? Ez da gotzantzetan, Oin dabiz jartzen modan, zan dire? Castañuelas. Ai, Bai. erabili deuz Judelainek, Amorek, ez dakiz zer, kontzertu. Ja. Zenuten Judelin egon zela gozaltzen Joe Jonasekin Parisen. Bai, Hori da Illuminati ere, bai, bai. Bai, pues korritoetan jartzen den musika ere, nola du izena, el rin, tik, trin, Wiroa. Bai, pues olako tresnak igual. Ados, agian ez gara gai izan esateko gure entzule izen den urrengo instrumentoa, baina amaitzeko eta oso ondo gonda, eskerrik asko bioi etortzegatik. Aber dago zuen mezuren bat, gaur egun agian gaztetxeen mundutik deskonektatuta dagoen gazte sektore bati, izan musikari edo musikazale dena delakoa, zer esango zenieten gaztetxi buruz, edo orokorrean musikari buruz, amaitzeko? Ba, izatea... De repente promozionatzen duzu ez. Bere herriko gaztetxean astunak izatea eta esatea, venga, antole guzue kontzertu bat, no seke, venga, ba, hasi garela eta, no seke, venga, astunak izate horrekin. Bai. Bai, nik esango notzien urbilduteko gaztetxetara, ez bada euren herrien ez dagoelako, pues, inguruko herrietako gaztetxetara, eta antolatzen duri esen egitarauetara, kontzertuetara, pues hori, gero eta gitarau potenteagoak dauzela, Euskal Herriko musika talde asko dabizela sortzen, eta gaztetxetan sortzen dira nire ustez benetako giro politenak eta hori ez. Gero bai, pues horrek emoten dotzulako aukera jendeagaz egoteko, eztabaidatzeko, hori, lehen esan dutena ez, musika politikarekin harremantzeko, eta holango, zakit, espazio eraldatzaileagoak sortzeko, zakit. Bai, eta nik esan nahi nuen, igual batzuek ikusten dute horrelako estigma bat musika politikoan, ematen duelako dela panfletario egia eta horrek murrizten zaituela pila bat, que te corta las alas, baina ez dago ezer murriztatzaileagorik industria kulturala baino, bete behar dituzula estandar batzuk, ez baduzu zure musika merkantilizatzen eta ez baduzu etekin ekonomiko bat sortzen a la puta calle. Eta zuzenean zentsura aplikatzen dela ere toki askotan. Hori da. Eta zentzu horretan ez dagoela ezer aberazgarriago horik eta anistasun handiagoa onartzen duenik, kapitalismotik kanpo eta gaztetxen zirkuito batan nahi musika egiterik baino. Eta uste dut gaztetxak hori, eta gaztetxak kokatu behar diela perspektiba horregaz, ez askotan ez diela hori espazio marginauek, ez dakiz zer hor dauzena, laukatu, abesten daurina beti musika talde bartien, no seke, eta uste dut ez, proiektu behar diela bai, industria gaur egundeko egun ereduaren kontrakotasun batean, eta bueno, pues como espacios que de verdad tienen la capacidad, eta gero eta gehiago eta ikusten ari da Euskal Herrien, ez? Pues, gaztetxen loraldia dauen orain, baina bueno, pues, ustot gero eta indar gehiago eukingo dugula, pues holango eredu, esartzen ari zaizkigun eredu honen kontra joateko, ez dakit. Bai. Antolatu behar da, baina... Bai. Ados, Ane eta Martin, eskerrik asko, gu ere gara Ane eta Martin, eta San Marzen. Bai. Pues eskerrik asko dortzegatik, oso gustera egon gara. Zuei, eskerrik asko. Bai, zuei. Eta besterik gabe, urrengo saiero arte. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta.